Kaixo guztioi, jarraitzen dugu erreakzio kimikoekin eta jarraitzen dugu aberastasun kontzeptuarekin. Baina kasu honetan, ariketa pizkat ezberdin izango da, ariketak aberastasuna emon beharrean, aberastasuna eskatzen digutelako. Vale? Nik horrela banandu ditut aberastasunaren ariketak, alde batetik aberastasuna ematen digutenean, eta beste alde batetik aberastasuna eskatzen digutenean. Oso antzekoa gertatzen zen errendimenduarekin. Batzuetan errendimendu ematen ziguten, eta beste batzuetan eskatu. Bueno, azten gara identifikatzen konposatuak. Hemen daukagu konposatu bat direla zink eta aluminio. Disolbatzeko azido nitrikoan. Vale? Eta lortzen dugu zink nitratoa eta hidrogenoa. Vale? Nik ikusten dugunez, fijatzen bagara, esaten dugu zink aluminioa disolbatzen badugu azido nitrikoan, lortzen dugula alde batetik zink nitratoa eta beste alde batetik hidrogenoa. Vale? Apuntatuko ditut nire konposatuak. Bueno, horrelako zerbait. Hemen jarri dut zink aluminio komentatu behar dugulako gauza bat. Ni daukat, harri bat imaginatu horrelako zerbait. Zeinetan alde batetik daukadan zink zatiak, bale? Zink zatiak. Eta beste alde batetik izango dut, aluminio. Horrelako zerbait. Vale. Baina kontua da, fijatzen bazarete, ni hau batzen badut azido nitrikoarekin lortuko duala hau. Hemen, produktuetan zinka agertzen zaigu. Baina aluminioa ez da inondik agertzen. Beraz, horrek esan nahi duena da, ni hau sartzen dudanean azido nitrikoan, erreakzionatuko duena ez dela aluminio izango, bakarrik zinka. Beraz, guri interesatzen zaiguna erreakzionetan ez da zinka eta aluminio izango, bakarrik zinka. Beraz, hau tatxatu beharko dut eta zinka jarriko dut. Eta izatez ariketak eskatuko diguna da, horrelako lagin batean zeinetan daukadan, alde batetik zinka eta bestetik aluminioa, zenbateko unekoa izango da zinka. Beraz, erreakzioan ezin dut jarri zinka eta aluminio, bakarrik zinka jarri dezaket. Norbaitek esan zezake. Bueno, ni jartzen dut zinka eta aluminio, eta nola nahi dudan produktuetan aluminioa agertzea, jarriko dut hemen aluminioa. Baina eski hori da berdina. Ni jartzen badut zinka, aluminioa, azido nitrikoa, lortzen ditut gauza hauek eta lortzen dut aluminioa, irakurri dezaketana da, aluminioa ez duela inolako erreakziorik izan. Hasieran genukarako aluminioa eta bukaran aluminioa. Eta erreakzio kimikoetan, konposatuak, haien formak eta loturak aldatzen dituzte eta beste batzuekin kombinatzen dira. Beraz, horrelako kasuetan egiten duguna da, tatxatzen dugu hau eta jarriko dugu bakarrik zinka. Ezberdina izango zen, ariketak esango baligu hemen nitrato zinkikoa jarri beharrean nitrato aluminikoa. Orduan hemen zinka jarri beharrean aluminioa jarri beharko genuke. Baina kasu honetan nola zink ematen diguten, hemen hasieran zink bakarrik. Vale. Behin hau esan da, doiketa egin behar dugu. Kasu honetan doiketa nahi kaskarra egingo dugu, hemen zink bat agertzen da, hemen bat, eta ikusten bat duzu hemen duzkagu NO3, baina hemen NO3 bi aldiz agertzen da. Orduan nik hemen bi bat jartzen badut, lortuko dut NO3 bi aldiz agertzea, eta gainera bi hidrogeno agertzea hemen agertzen den bezala. Beraz, honela nahikoa izango da, gure erreakzio kimikoa doitzeko. Eta ariketara bagoaz, ematen digute. 8,5 gramo daukagula zink gehi aluminio. Vale? Zink gehi aluminio 8,5 gramo daukagula. Beraz, informazio ematen digute honi buruz. Esan nahi du dauzkagula 8,5 gramo zink? Ez. Dauzkagu 8,5 gramo zink gehi aluminio. 8,5 gramo baino gutxiago izango ditugu zink. Eta hori da gure galdera. Kalkulatu beharko dugu zenbat. Eta bestetik ematen digute informazioa 1,5 molar eta 150 mililitro, bai, azido nitrikoare buruz. Beraz, kasu honetan, errendimenduan bezala, ematen digute informazioa bi hauei buruz. Gure ariketa horrelako zerbait izango zen. Ematen digute zinkari buruzko informazioa eta berastasunen lortu beharko dugu, baita ere ematen digute azido nitrikoari buruzko informazioa, beraz, hemetik abiatuta molak lortu dezakegu, hemetik abiatuta molak lortu dezakegu, eta bi hauek berdintzerakoan lortu izango dugu zein den izan. Beraz, beti bezala, hasiko gara, hemetik. Vale. Nola hemen masa agertzen den, gure igogailua izango da masa motatako igogailua. Bai? Eta nola hemen molaritatea agertzen den eta gainera disoluzio bat dela esaten digute, izango dugu disoluzio bezalako igogailua. Eta tunela, printzipioz normala, ez delako errendimendua ez gauza errarorik agertzen. Masa bezalako hauetan N berdin M zati M, eta hauetan gogoratu molaritatea berdin N zati V. Vale. Hasiko gara beraz, lehenik eta behin kalkulatzen zenbat zink dauzkagu. Bueno, hemen dauzkagu 8,5 gramo zink gehi aluminio, eta lortzeko berastasuna da
100 gramo zink aluminio lagin horretan, isa gramo izango direla ZN, eta isa eskatzerakoan lortuko dugu zein den aberastasuna. Vale, bestela ikusi aurreko bideoa hobetu ulertzeko zer den aberastasuna. Orain, behin daukadanean zenbat masa, zinkaren masa, erabiliko dugu igogailua, eta egin behar dugun azkenean da, zatitu behar dugu zinkaren masa molarrarekin. Eta zinkaren masa molarra dira, mol batean daudela 75,4 gramo zinka. Orain, erabiltzen badugu tunela, ikusiko dugu, zinka behan agertu bazaigu bat batekin, bat mol zink, eta goian bi hau, zergaitik erlazionatu nahi ditugulako, hauek biak alde batetik zinka, eta beste alde batetik azido nitrikoa. Beraz, hemen goian jarriko dut, bat mol HNO3. Ja egin dugu alde batetik igogailua eta beste alde batetik tunela. Igogailua izan da onarte, vale? Hau zer ikusi izan du gure aberastasunarekin, hau izan da igogailua, eta hau izan da gure tunela. Beraz, egiten badugu kalkula, lortuko dugu hurrengoa. Vale. Erratu naiz eta ez zen bat agertu behar, bi, hemen koefiziente esteikiometrikoa bizerako, ziurrenik zuek konturatuko zinetan. Vale, biderkatzen dugunean goikoa zati bekoa, garatzen zaigu 0,26 bider isa, goratu isa dela aberastasuna emango diguna, mol HNO3, beraz egin dugu bidai hau. Orain, erabiliko dugu hemen dauzkagun datuak bidai hau egiteko. Bueno, igogailu hau egiteko, hasi gara volumenetik eta biderkatu dugu bere molartasunarekin. Goratu molartasunak adierazten digula zenbat mol dauden, zenbat mol soluto litro bakoitzean, hau disoluzioekin zer ikusia dauka. Beraz, nik daukadan volumena, disoluzioaren volumena dira 0,5 litro, gogoratu litrotan jarri bar dugula, eta ez du balio mililitrotan adieraztea, litrotan jartzen dugu, eta biderkatzen dugu 1,5 mol azido nitriko egongo dira disoluzioaren litro bakoitzean. Beraz, hau egiterakoan lortzen dugu, izango ditugula 0,225 mol HNO3. Vale? Bideo honetatik lortu dugu hau, bideo honetatik lortu dugu hau, baina biak izan behar dira berdinak. Eta biak berdinak izateko, azkenean, isa izan behar du, fíjate da, hau, esaparkatuko, 0,26 bider isa izango bada 0,225 orduan, isa izango da 0,225 zati 0,26. Eta hori egiterakoan, isa, aterako zaizue, 86,5. Eta hau izango da, lortu nahi genuen aberastasuna. Hau da, aberastasun zehatz honekin, hemen 8,5 gramo zink izan beharra izango ditugu 8,5 gramo bider. Hau da, pizkatu bat gutxiago, ez dakit, 7,1 gramo, 7,1 gramo horiekin, bai gertatuko da, behar izatea justo hemen agertzen dena. Bai? Eta hau izango da, aberastasuna kalkulatzeko, aberastasuna emon beharrean, aberastasuna eskatzen digutenean, prozedura.